Kaixo kuadri, hemen nago berriro, begira, gaur mantala jantzita. Erakutsiko dizuet egiten errezeta bat, baina ez da jatekoa izango, Ez. Badakizu zer izango den? Etxeko plastilina. Nahi duzu egin nirekin? Ba, etorri. Plastilina egiteko behar dugu katilu bat irin, katilu erdi gatz, ur beroa, katilu bat ur beroarekin, olioa, legamia, jan daitezken koloratzaileak, eta usainona emateko nik hartu dut azahar usaina. Bai? Hasiko gara. Botako dugu lapiko batean osagai lehorrak. Hau egin ondoren, bota behar dugu pixkanaka, lehenengo olioa. Ur beroa botako dugu. Begira, orea ja loditu egin da eta sua itzali behar da. Utzi behar dugu osten pixka bat. Eta osten denean gero eskuekin oratu. Begira, orea oztu da. Oztu denean, bota behar diogu, nahi badugu, olioa, ondo zaintzeko olioa. Nik botako diot azahar olioa. Bai? Pixka bat, Eta nahaztuko dugu. Pixka bat itxazkorra dagoenez, botako diogu irin pixka bat. Ez baduzu ikusten oso itxazkorra dagoenik, ba ez bota, Baina hau, bai, pegatzen da pixka bat, orduan irin pixka bat bota bat dugu. Begira, egin dugu, txurro handi bat, eta orain, lau zatitan banatuko dugu, eta zati bakoitza katiluan jarriko dugu. Bai? Eta koloratzaileak botako ditu. Hemen horia botako dugu. Gorria botako dugu. Beste honetan botako dugu urdina. Eta azken honetan botako dugu urdina eta hori pixka bat. Ia zein kolore aterako zaigun, ia zuek dakizuek. Eta ondoren berriro nahaztu behar dugu. Orain azkena urdinarekin. Nahaztuko dugu, Begira. Ondo nahaztu behar da, ia urdin ateratzen zaigu, txazoaren kolorea bezala. Kolore gehiago behar badugu, kolorante pixka bat gehiago botako dugu. Tanta batzuk, Eta pixkanaka, oratu. Ikusten duzue badoa urdina, Badoa urdina izaten. Begira. Azken hau urdina da. Eta besteak ikusten dituzue. Beitu gorriarekin gelditu zaigu arrosa. Horia, berdea eta urdina. Bai? Etxeko plastilinarekin begira zelako lagunak egin ditugun. Zagutzen duzue hau, nor da? Katxalin eskolakoa, gure laguna. Eta hau, nor da? Hau, Patricio. Eta hau, Calamardo. Eta azken hau horia, Bob Esponja. Begira. Amaitzen duzuenean plastilinarekin egin behar duzuena da, estali, bai? Sartu katilu batean edo taper batean eta estali. Eta ateratzen duzuenean ikusten baduzue oso lehor dagoela, eskuak urarekin busti pizka bat eta oratu. Edo itxasten bada, bota irin pizka bat. Hori besterik ez.
Animatu eta egin etxeko plastilina!